Ekuazio diferentzialak, eh, irugarren bideo honetan jarraituko du koefiziente konstante duen ekuazio diferentzial lineal ez homogenioen Kasu honetan f isa, dagoen funtzioa, funtzio polinomiko bat izango da. Gogoratu soluzio partikularra, kalkulatzeko erabiltzen genuen e, taula, kasu honetan bigarren errenka da, F funtzioa Dan egon, ordenako polinomio bat. E, adibidetan, e, lehenengo maiako polinomio bat hartuko dugu. Orduan, soluzio, iasterizko soluzio partikularra, hau da, ekuazio homogenioen soluzio partikularra, bebaita da, ene mailako maiako polinomio bat. Baina, begiratu beharko dugu 0, Osa, alfa gehi beta i, hemen da 0, alfa da 0, beta da 0, beraz zero, soluzioa dan edo ez dan, soluzio, eh, karakteristikoaren soluzioa dan edo eztan. Eh, bigarren maiako, o bigarren ordenako ekuazio eh, diferentzialak izango direnez, e, eh, baldin eta zero bada soluzio, soluzio bat, erro bat, eh, erro simple izango da, orduan polinomio hau, soluzio izango den polinomioa bider isa. E, eh, isa berrez, baina e, eh, bigarren ordenekoetan, ez, zero soluzio baldin bada, izango da, e, soluzio simple bat, orduan, e, e, bat izanik, e, e, eze da anizkoitasuna isa ber bat, beraz egingo enuka hau bider isa. Bi adibide egingo ditugu, batean, zero ez da izango da erroa, eta bestean, zero izango da erroa. kasu honetan, ikusiko gu nola, zero ez da, ekuazio karakteristikoren erroa. Hasingo gara, lehenengo pausua da, ekuazio homogeneoaren, hausia da ekuazio homogeneoa, e, eh, bos, e, eh, isaken bire lekuan zer epinita. Ekuazio homogeneoaren soluzio orokorra arterako dugu. Ekuazio homogeneo honi loturiko ekuazio karakteristikoa, na, i bire lekuan landa berbi ordezkazea, i prima lehenengo direto lekuan landa, eta i eh? nola, izango zen, landa berzero, usten du bakarrik koefizientea, e, iren koefizientea ikusten duzu, ez? Orduan, eh, hausia, aurreko bideotan be, ekuazio berdina erabilidot, aurrekoetan ere, eh? noia aldaketan eh, funtzioa. Beraz, eh? aurrekotan ekuazio bera, landa minus bi, e, soluzio bera, landa minus bi, landa iru, ekuazio karakteristikon soluzioak, eh? soluzio partikularrak, eh, eber minus bi isa, eber isa. Bi haue dira, ekuazio homogeneoren soluzio, bi soluzio partikular bat. Eta soluzio orokorra, bi hauen kombinazio lineala da. C bat bider eber minus bi isa, gehi C bi bider iru isa. Ondoren, ekuazio homogeneoren soluzio partikular bat aurkitu behar dugu. Ikusita begiratuta, F isa bost isa kenbi eh, funtzioaren forma. Ikusten du dala polinomio bat. E da, eh, F isa polinomioa bat lehenengo maiakoa. O orduan, automatikoki, soluzio partikularra izangoa lehenengo maiako polinomioa. Edo lehenengo maiako polinomioa bider isak, eh, ez da kasua, hau da bigarrenekoa, ez? E, zero, izango balitz, e, soluzio bat, e, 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 ekuazio karakteristikoaren. Nah, benze, ikusten dugu, zero, ez da ben agertzen soluzioetan. Beraz, Eta ekuazio karateristikoen soluzioa, soluzio partikulara A isa gehibe izango da. Ba. E, I asterizko A isa A, A eta B kalkulatu behar ditugu nola? Ba. Soluzio hau A isa gehibe, azierako ekuazioen eh, ordezkatuz. Horixe egingo dugu. Hau da, azierako ekuazioa, ekuazio ez homogenioa. Iren lekuan A isa gehibea ordezkatuko dugu, hemen egin beharko dugu, bigarren derivatua, A isa bigarren derivatua, 0 noski, lehenengo derivatua da, berrez derivatu ustero, ken aixa gehi lehenengo derivatua dala a, eta ken zei bider aixa gehi be. Ordu, bigarren derivatua, honen bigarren derivatua 0, a isa gehi lehenengo derivatua a, minus a, minus e bider a isa, minus 6 a isa, minus 6 bider b, minus b, berdin bos isa ken bi. Jarraituko du, hemen idatzi du, eh? jarraitu o simplifikatu daiteke, ez ordenatu daiteke, ez eh? ordenatuko dugu, lehenengo minus 6 a isa du, ondoren ipiniko du minus a eh, ken b. Beraz, eskerrek aldean, isaren koeficiente minus 6 a, eskumak aldean bost, babi horrein berdinak ezan berdira. Eta bestetik, gai askea, ez, a eh, ken b, izan behar, eh, hemen markatuko du, beraz, alde batetik, minus 6 a, izan behar da, justo, bostaren berdina, isaren koefiziente bieldetan berdina izan behar da. Eta bestetik, ez, minus haken zeibe, hau dena da, gaiazkea, konstante bat, izan beharko da, hemengo go, gaiazkea. Ez, minus bi, eta hemen eh, idatzi dugu, eh, bi, ekuazioak, eh, ekuaz, a, eta bere menpekoa. A zuzenian hemen dikaterako dugu, lehenengotik, minus bost zeiren, eh, minus bost zeiren, haren lekuan hemen, eh, ordezkatuz ateratzen dugu B eh? eta B da 17 eta 16 eh Orduan ekuazio homogeneoen soluzio orokorra, eh, aurretei lorturiko eh ekuazio homogeneoen soluzio orokorra gei, eh, hemen lortu dugun soluzio partikularra. Beraz, soluzi, soluzio homogeneoen soluzio orokorra eta i asterisko izan AX AX B, A da minus 5 ziren, ordezkatu eta B da 17 hoeta Bigarren adibidea. kasu honetan, bueno, ikusten duzu ekskuma galdean e, eh, funtzio bera, bo, bi, baina beste ekuazio diferentzial bat bigarren ordenekoa. Ekuazio karakteristikoa da, eh, i bigarren derivatu denez, i ber, e landa berbi. Ken i prima, orduan ken, ken, landa berdin zero, landa fatore komuna landa zero eta landa bat. Soluzio partikularrak, ekuazio homogenean soluzio partikularrak, e ber zero biderrisa, berdin bat, eta eber bat biderrisa, eberrisa. Orduan, e, ekuaziok homogenioaren soluzio c zehazpi bat, c zehazpi bi, bider, eberrixa. Bia, enbia guen kombinazio lineala. Ekuaziok homogenioaren soluzio partikularra. Ordun f funtzioa, bos isaken bi, i asterisko, principios da, a isa gehi b, baina biderrisa inbar da zergatik, pa begiratu. Zero, da, justo hemen dakuzue, ekuazio karakteristika erroa. Behin da erroa, simplea, orduan anizko dutasuna, bat, orduan, eh? soluzio partikularra aixea be, honen maia berekoa dena, bider xein behar da, beraz, bigarren maiakoa. Eh? Ixa biderra aixea, aixea berbi, eta aixea bider be, Hori ordezkatuz, eh, azierako ekuazio honetan, hemen txendoku, ez, ordezkatuko dugu, egin behar dugu hemen bigarren derivatua, Aixa berbi gehi be, eixaren bigarren derivatua, ken lehenengo derivatua berdin bos eixaken bi. Bigarren derivatua, bueno, ba, lehenengo derivatua egin ondoren, bi a, bi a biderri be, baina berriz derivatu berda. Ken hemen lehenengo derivatua, eh? lehenengo derivatua bakarrekin berda, bi a eixak Eh? Ja ez da derivatu egin behar berriz. Baina ken dau, eh? horrek aldean eta parentesi zikurrak aldatu behar dira. Ordun Honen, lehenengo derivatua, beren derivatua da 0, bi, a bider isaren 2 a. Ken, 2 a isiak b, berdin, bost isiak egin Jarrituko Jarretuko domen, <coughs> ikurra kaldatu zemen, minus b a isa, gehi Orduan, ordenatu, minus b a isa, gehi a, b. Ba, aurreko ekoazioken egin dugu moduan, koefizienteak, polinomeren koefizienteak, e... Ezkerre kaldean eta eskumakaldean hemen isaren koibizioen minus 2a izan barko da berdin bost. Eta bestetik, gaiazke hemen, 2a be berdin minus 2. Jarraituko dugu, orduan, minus 2a berdin bost, minus 2a gehibe berdin minus 2. A minus bost birel minus bia hemen, zuzenean bost hau, hemen bini, bost, bost gehi beha berdin minus bi, bost berdin minus azpi. Eta ekuazio ez homogeneoen soluzio erokorra, kombinatuz e, so, ekuazio homogeneoen soluzioa, lehen ateratakoa, eta hori or, lortu bikua, minus bost biren isak egin zazpi. Hau izango ditzateke, eh? soluzioa. Hau zi izan da dana gorkoz, ezkarrek asko, hau!